Naxu Bane Garai, daukot 19 urte eta taldian hau da 2. urtea itxen dutena. Nik uste dut konstantzia. Ez dakit, alarma bari jaiki, bizikletan urten, parada barne, baskarion bat eta taldian bastakit, paseo bat ere oso lasai. Kafia. Ez dakit, igari gustatzen jat. Mobil barik. Taldekide batena talde osoakin. Azkenean, norberana bakarrik zu disfrutatzea baino danekin disfrutatzea politxoa da nire ustez. Hotzakin euri barik. Betaurreko barik. 10 urte. Nik uste dut eskorri urte osoan.